Nik uste azkenean lehiaketa horrek eskaintzen diguna da gauza berriak egiteko aukera, ez? Normalean agian prozesu edo ohiko eskuartean ditugun prozesuetan edo aukera gutxi izaten dugu esperimentatzeko, hori batetik. Orduan, gauza berriak eta ausardiarekin gauza planteatzeko aukera hori zabaltzen digu. Eta gero bestetik, nire ustez, are importanteagoa dena da elkarlana. Beste eragile batekin nahi eta nahi ez elkarlanen ibili beharrak, gure ikuspegiak eta gure ikaskuntza horiek partekatzeko aukera emango digu. Aukera bat izan daiteke, normalean lantzeko aukerarik izaten ez ditugun erronka edo gai ez hain ohikoak edo zailagoak diren horiei heltzeko eta elkarlana sustatzekoa eta elkarrekin ikastekoa. Nik uste dut oso aukera interesgarria dela, baiko sorkuntzan lanean ari garen eragileontzat, baita ere erronka ezberdinak lantzen ari diren beste eragile batzuentzat bebai, ezta? Azkenean askotan esperimentuak lantzeko finantziazioa lortzea ez da erreza, edo esperimentazioan proiektuak egiteko ez da erreza, eta kasu honetan aukera moduan ikusten dut.